Zuentzako gaia korrela dio. Zuek hirurok kutxazain automatiko batean topo egin duzue, eta segituan ohartu zarete kutxazaina ez dabilela. Bakoitza arrazoi desberdin bategatik, baina hirurak larrituta zaudete. Zuok hirurok kutxazain automatiko batean topo egin duzue, eta segituan ohartu zarete kutxazaina ez dabilela. Bakoitza arrazoi batengatik, baina hirurak larrituta zaudete. Kutxa zein hau izorratzera izu, zein etorri da onera. Baten batek ekarri dezala, makina bere onera. Sortarazi dit galera, eta aberia hause izango da mankuaren zatonera. Kutxazain kriston ta etorrita, zeroan daukat milioia. Ta nola kristo erosiko dut, orain behar dan kondoia. Kondoia bada gaur, zure problema, etzaiten harri juzera. Mesian badaukat nik pare bat, etorri nere etxera. Aberia txatxu hau xedala, nire ustetan aitzaki, banku nazkagarri hau xegerau, kodau. Venga! Banku honetxek bere ganatu ditu milioika aurrezkie. Eli urtek aurrera doazta, tasizea txotxeatzen. Hola ibili baino nahi haudet, ni bakarrik naiz molatzen.
erantzuna txarra izan data. Aizu gainera zuk bapatian, dirua ere badaukat nik aizu koltsoi baten azpian. Fijatu inbehar da huetxek, ontxe daukaten itxura. Elilasaren nahi horretxek, nahi sorrara zidiliura. Diru kontuak aipatu eta azadia bazirkoa, koltsoi azpiko dirua hartu eta korrika banoa.